Hamabostean behin, hil eta biziko musika pilulak Patxi Lurrarekin. Gaurko hil eta biziko abestiarekin oinatira itzuliko gara. Gaurkoan, bakardadeaz egingo dugu berba. Paul McCartneyren Eleanor Rigby hartu genezaken, baina Bernardo Atxaga eta Rupert Ordorikaren John Trollope hobetsi dut oraingoan. Izan ere, podcast honek izen hartu du kanta honetatik. Etxetik gutxitan irten arren, Jon Trollopea hamabostian behin abiatzen da labanderiara. Kanta hau pitxin bat da Edward Hopperren kuadro gordin hoietako bat bezala. Ez leku nabarmenago gutxi bururatzen zaizkit. Labanderia bat baino. Posta zentraletik ezkerretara jo, denda greziarrak bilarra eta ospitalia, hori ospitalia. Etxeko egon gelatu buruan, bazter oro ditu ezagun eta ura. Beti goguan ageritzaio parakia. Beti ageri parakia. Bilatutakoa edo behartutakoa izan, desberdina da bakardadea. Nahita bakarrik egon, edo bakarrik bizi, edo pertsona bakartea izan. Bere betiko paseoaren oroimina. Paseoaren oroimina. Oroimina. Horra erantzuna. Espaloi leruari jarraitzen dio, etxalderako bidia buruz ikasia. Hamabostien behin. Etxeko egon gelatu buruan, bazter oro ditu ezagun eta ura. Eti goguan ageritzaio parakia. Eti ageri parakia. Zenbat alditan, ordeko du Jon Trollope uria. Ere betiko pasioaren oimina. Pasioaren oimina. Zahartzaro on baten sekretua, bakardadearekin itun on bat egitea,
besterik ez da.